itxien, nien beti guk hiru espo, beti gindu... Bueno, eta nahi erro hartian, nahi erro hartian behika. Danika. Gure txien oiku izan da, piti bat nikika entzun dut beti. Gure hartian, dana zanika. Orduan ikaste zen, normalidadian. Gure denpora eskolan danak gire, danak gire. Bai, emoteko dana bat abestien. Nik ontsen ez dakit bat, hola kalian, ika entzun izaten. Gutxi, gutxi. Ara ostarrak eixen geixen igual, eh? Igual, ba, geixen igual. Geixen igual ostarrak. Ara ostarrak eta baserrik jarra, baserrik guape baita igual. Mutilien artien defenditen bai, da. Bai. Baina neskak ez ebesta. Neskak, neskak ez. Nesken artien oso gutxi. Nesken artien ez duten zuten. Oso gutxi. Gutxi, gutxi, oso gutxi, eh? Geba, obabez, ez dakik obabez. Ez dakik baina horre, onda. Hala, etzen bat, eh? Zeatik, mutilak, euro mute, oi? Hogeta bi, hogeta iru, hogeta lau, hogeta bostuteko euren artien euren modura ikizuna i eta neskan artien batez. Zeratik etxera... Hora arrazoi ematen gu.